Wikipedian proiektu egaz hasi ginen apur bat, Marisa Barrena etorri zen bere esperientzi kontetan, berak Durangon gidatzen da bango taldie, Wikipediako tailerrena, eta hitzaldi zentzun eta gero bururatu jakun, igual alkartu alginela gube behintzet hilien behin, arratiako handrak biztaratzen azteko, konturetu ginen, asko eta asko ez dauzela Wikipedian. Igez hasi ginen, eta danetarik saiatzen gara hilen. Kirolari zenak asko eta asko agertzen die, baina saiatzen gara bestelako andrape biztaratzen, egin jogun adibidez Matxalen Legarretana, Aizea Ziarrustarena, Kotxe Pinena bebai, Maia Aldairena hobetu inogu adibidez, beti iztoguz guk zerotik sortzen. Hor zerrendan hainbateko guz, baina gu gure martxan gabiz aztiro hilien behin denpora askori pesta. Baina egin joguz batzuk eta segituko dugu horretan. Biografia bat sortzeko eukibiozu hainbat erreferentzia, eta horrek erreferentziak normalien topetan die komunikabideetan. Gure kasuen asko eta asko begitutik ataraten dugu adibidez.